Beheko irudiak tornuaren transmisio mekanismo bat adierazten du. Datuak marrazkiaren gainean adierazten dira. Gurpil ordunen bidezko transmisioaren errendimendua 108%koa da, tornuaren kasuan ez dago alerik. Bat, mekanismoak adierazteko karga igual izateko, Z2 gurpil ordunak zenbat hortz izan behar dituen zehaztu, eta 2 irterako ardatzaren errotazio abiadura kalkulatu. Ezkerrean eskuz eginiko irudian daukaguna eta eskuinean dagoen animazioa ia berdinak dira. Ezberdintasuna izango litzateke ezkerrekoa motor bateri konektatuta dagoela. Potentzia 540 batio eta abiadura 35,73 RPM. Engranaia eragilea, kasu honetan Z1 20 orduna izango litzateke. Eta engranaia eragina dituen hortz kopurua Z2 kalkulatzeko galdetzen digute. Tornua edo zilindroa 200 zentimetro ditu. Eta kasu honetan 91,74 kilo altxa behar ditu. Animazioan, aingura, altxa eta bajatzen ikusten da. Engranaien kasuan, jakin beharreko teoria hurrengoa da. Batetik birako transmisio erlazioa berdin, Z2 zati Z1, eta bigarren engranaiaren abiadura berdin, bat zati transmisio erlazioa biderrene bat. Unitateak RPM edo bira minutuko. Momentu idagokionez, bigarren ardatzaren momentua berdin errendimendua bider transmisio erlazioa batetik bira, bider lehenengo ardatzaren momentua. Eta unitatea Newton metro. Tornuaren kasuan, potentzia lehenengo ardatzarena berdin, momentua bider abiadura, momentuaren unitateak Newton metrotan eta abiadura angelorrena radian segundutan, eta berdina bigarren ardatzaren potentzia berdin, bigarren momentua bider abiadura angelorra bigarren ardatzen. Bat ardatzean, bat momentua aterako dugu. Horretarako, formula hau erabilita, momentu bat izango da P bat zati budel bat. 540 batio, zati, 75,73 RPM, radian segundutara pasatu behar dugu, eta orduan, biderkatu behar dugu bider bipi, zati 60. Emaitza 78,8 Newton metro. Bigarren ardatzean, 91,74 kilo altxatu behar dugu, eta horretarako formula hori heltzen dugu, masa bider gravitatea. Eta egin beharreko indarra da, 900 nito. Behin indarra dakigula, tornuaren erradioa kontutan izan da, bigarren momentua kalkulatzen dugu. Hau da, 180 Newton metro. Bi momentua jakinda, eta engranaien errendumendua 0,08koa dela jakinda, transmisio erlazioa kalkulatu dezakegu. Izango litzateke, bigarren momentua, zati errendimendua bider lehenengo momentua. Eta horren emaitza 3 da, unitate gabe. Transmisio erlazioa jakinda, bigarren ardatzaren, bigarren engranaiaren hortz kopurua kalkulatu dezakegu. Bigarren ardatzen abiadura horrela kalkulatuko duke. Bat zati transmisio erlazioa bider lehenengo ardatzaren abiadura. Eta emaitza 25,21 RPM. Mekanismoak ariketa bataren errepasoa egiten baldin badugu, esan beharra dago, kalkulatzeko bigarren engranaiaren hortz kopurua I edo transmisio erlazioa aurkitu behar duela. Horretarako, M1 eta M2 aurkitu behar ditugu. M1 aurkitzeko era, jakinda potentzia eta abiadura angeluarra aurki dezakegu. M2 dagokionez, jakinda ze pisu altxatu behar dugun eta tornuaren erradioa kalkulatu dezakegu. Bestalde, bigarren atalari dagokionez, bigarren engranaiaren abiadura kalkulatzeko transmisio erlazioa behin dugula kalkula dezakegu.